Gaurko gonbidatuak Kosta Ertzeko argi berezia dakar. Itsas-haizeak leunkin moldatzen dituen estilo pertsonal eta sofistikatuei bide gurutzea eskainiz. Estilismoaren eta marka eraikuntzaren artean dantzan hasi zen, eta dantza horretan aurkitu zuen bere hizkuntza propioa, pasioa eta ogibidea uztartzen dituen begirada zorrotza. Haren izena, moda editorialetako kreditu lerroetan irakurtzetik, zinemaldiko alfombra gorriko argazki flash artean dizira egitera igaro da. Desfiletan, ez du soilik arropen mugimendua harrapatzen. Begirada guztiak beregana biltzen dira. Estilo pertsonalaren eta dotoreziaren alde, egindako lanaren poderioz. Eta guztia borobiltzeko, orain bere unibertsoa marka bihurtu du. Basque Horizon. Nortasun bizual eta estetika propioetatik sortutako etxea. Ezagutu dezagun bada, estiloa eta askatasuna elkarrizketan jartzen dituen ideia. Ongi etorri euskarazko lehen moda podcastera, Yasin Astigarraga Salaberria. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360. Ongi etorri, Yasin. Mil esker, eskerrik asko zuri gonbidapenagatik. Jo, plazerra. Bueno, hasieratik hasiko gara. Bai. Zein izan zen lehen txinparta hura? Zein estetika eta jantzi bidez historia kontatzeko grina sortu zotzun hura? Hombre, nik uste betidanik izan dutela hori barruan, azkenean txikitatikan saltzeritzan ere familian armairutan, eta orduan hasten itzan hor improvisatzen, disfrutatzen, baina usteet 2022an izan zala momentua, gonbidatu nintutela desfile batea, eta baietz esan nun, eta hortikan ja esan nun, venga, bia libre, nahi ingo dut. Unibertso ikusi zinuen, Bai. deskubriru, eta... Etxetikan kanpo, eta esan nugu, hai cosas. Bai, Txiki oso ondo, bai. Etxean gero eta marka gehiago daz. Bai. Tokian tokiko diseinatzaileak gero eta bastakit, ahots propio gehiago garatzen ari die. Basque Horizon mapa horretan nun kokatzen dugu? Ze datorra zetzera? Egia esan ni asetzera dator nik uste. Azkenan zan nik aspalditik ani nahi nun zerbait. Ez nekin oso ondo zer egin nahi nun, baina manekin zerbaitin nahi nula nire bizitzakin, modan inguruan, eta azkenan hau sortu zan, ni asetzeko eta baitare gustatzen zaion jendeai asetzeko. Berez ikasten zabitz, ez? Ikasten zabitz, ze hona? Bi kurtso, desberdin. Ondo? Zeintzuk dia? Biak dia diseinu moda, Bai? eta batian barruan daude patroegintza, telak, moda, diseinua, dena. Eta bestian, Superimportantia. bai, eta bestian ja bada pixka gehiago online, formakuntzak, mantenimiento, talako gauzak. Nola telak moztu, nola telak erabili, Bai. pixka da teknikoagoa. Oso garrantzitsua da nire ustez, Eta subkontratu zeike, zukin zeike bozeto bat eta bidali industrializatzea, baina Nik uste, jakinin bizu. bai, eta gero moda munduan gauzatiteko besteak baitare jakin behar dituzu. Zergatik, nik ikusiet pila bat jende margotu izan duela diseinu bat super polita, super ez daki zer, baina gero esate jozu, eta nola ingo zu hau. Eta nola de repente, nola sujetatzea goiko partea bekoakin, ez badak, eta esatizu, eta ez dakit. Bai. Eta ez bakarrik hori, gero bai, eunak jakitia, teknikoki zelan konportatzen. Super desberdinak dira. Bai. Eta zer esan nahi du, zuretzat Basque Horizon binomio horrek, ez? Ze zaugarri dauzko edo, zakite, markaren DNA zelan ikusten da binomio horretan? Nik uste Basque, basan nahi du claramente Euskalduna, hemengoa, kostakoa, eta gero Horizon baitaren ni beti, ni donostiarra naiz, beti izbizi izan naizan, eta netzako ondartza, itxasoa oso garrantzitsuak dira, eta orduan plasmatu nahi nun zerbaitetan, eta ez nun jarri nahi itxasoa bezala. Nahi nun beste zerbait jarri, eta beste zerbait baitare pixkat areago doala. Eta Horizon usteet hitzona dala, espresatzeko ez dagola ez dare amaieraik, eta ez dagola barreraik ez dare, etzeala area iristen eta erortzezea, area zoaz eta beste toki batea iristezea. Eta ordu pixkat hori esan nahi du, nik uste. Ze ona. Eta ikusleguak apurtxo bat ulertzeko bebai ez, horizonto horretan, ze daon, ze hor bebai lan asko dauiteko, ez Ja. da.
zelan lotzen dozu, nahi dut fit hau eukitzia, jantzi honek, nahi dut eun hau eukitzia, kolore paleta hau aukeratuko, drop hau kaleratzeko. Zelan da zure lan prozesua? Zaila. Baino, nik uste fijatzen naizela pixka bat baita ere adingabeko gauzetan, zerbaitetan erabili daitekela 18 urtetatik, zakit, 100 urte arte, sudadera, kamiseta, gauza erresak, baino gero baita ere kolore politak, baino erresak, bai. Beixa, granatea, txuria, beltza... Hori zaminoan, errezak eramateko saltzeko, ez? Ikusten danak berez tendentzian da zen, kapurtxo bat, bale? Bai. Gero baitare, pentsatu behar degula, jende askok ez dala bere konfort zonatik anateatzen, eta hortan baitare pentsatu behar dugu. Danok, izan goike kreatiboak jartzen, baina beti dago egunen bat, daukotzula... Bai. Dago jendea, ez da sudaderetik anateatzen, edo ez da kamisetatik anateatzen, edo bakerotatik, eta orduan baitare pixka behaientzat ondo dago nire ustez. Ze kolore da gehien demandatzen dutzuena? Beltza. Beltza? Bai. Eta euskaldunak pila bat erabiltzen dugu beltza. Bueno, nik gaur noie oso ilun, egia da, gaur Ni gaur ez, baina normalean beti beltzez nabil. Bai, ni asko guztega jat, eta ni badakit gainera kolore hori defendatzen. Jendea ikusi izan detela kalean sudaderekin, eta pila batetan beltza. Eta lagunekin baldimanago, beitu, horrek darama, beltza. Eta ze zirrara pizte jatzu ikusten dozunean zure jantzi bat kalian? Haundia. Batez ere ez dakitenean zein dan pertsona hoi. Porque normalean, adibidez, ratitamak, honek erosiko dizu sudadera bat, ez dakit zer, bale. Besteak erosiko dizu sudadera bat, familiak, honek erosiko dizu sudadera bat, oso ondo. Baina gero kalean ikustezunean norbait, igual nire adinekoa baitare, nire sudadera batekin, nahi emozioa emate, eta batzetan esate jot, jutena, pentsatzeat, jutena ez da esate jot neria dela? Ez. Motivazioa pizten. Bai. Hori da nik ikustoten moduan, norbait, errekurtso bizualetan lagundu dutzetela, eta gero, horrek motiba hoiten zau. Pila bat. Zein da Basque Horizonen sinadura? Adibidez, ez dakit, generorik gabeko patroiak, edo, ez dakit, logo bariko... Nik uste kalitatezko arropa. Beitu? Saiatzea kalitate hoberena izaten, kostura hoberenak izaten baita ere. Hori da must. Bai, zergatik gaur egun pila bat gauzaro astitugu denak, oso gaizkina daudela, oso kondizio txarretan egina daudela, baita humanitariotan, deno jute gazarara, baina ez dago ondo egia, zan nahi dut. Tordu nahi nun lortu zerbait kondizio honetan egotea, ondo egina, ondo bukatuta... Kalitatezkoa. Normalizatu dauko kostura txarrak, ni askotan esaten dut, eta ikasten dozunean josten... Konturatzea pila bat. Akitzen nun eukibidegoen biez bat eukitzeko estruktura pixka gehiago, eta ez dozu, jertxea honek aguantako duz, gutxi aguantako duz, estruktura galduko gau. Nik ulertzen zaute, eta ze pentsatzen dozu dela, egokiena, Basque Horizontekin faten dan hau da. Denda propio bat eukitzia, drop digitalak, wholesale selektiboa. Wholesale selektiboa marka batek bere produktuak saltzeko banatzaile edo saltoki jakin batzuk soilik aukeratzen dituen banaketa eredua da. Markaren irudia, kalitatea eta bezeroaren esperientzia bermatzeko helburuarekin. Edo pop-up oangoz drop digitalak. Beitu? Nire ustez. Hori bakarrikin dugu, baina egia san oso ondo doa. Eta nik uste baitare dinamikoagoa dala, baitare jendeak ikusten du, jendea ez da etxetik muitu behar. Errexagoa da. Bai. Online salmentak igo die izugarri eta erosuena da. Drop digitalak itxian nietako egokia da gaur egun. Nei asko usta dezaita baitare errexa da, jendeak ikusteu, jendeak idazte izu, jendeak initzeitezu baitare. Ezken ni oso pozik. Oaingoz, horrela jarrituko dugu. Zein da tarjeta publikoa? Gaztia da? Ez dago. Hori. Ez dago. Hoi da, markan ez dagoen gauza bakarra. Atemporala orduan, Danian. Total. Nera makeraman dezake, ia 70 urte ditula, pero 18 urteko jendeak eskatzi sudadera bat, 17 urteko jendeak baitare kamiseta bat, 50 urteko pertsona batek beste bat, orduan, nahi dunak.
Bai. Osea, hoi da targeta nahi dunak. Eta nola ikusten duzu marka, hemendik, ez dakit, epe ertainera. Uf. Bueno, bota daigun 2 urte, venga. Hemendik 2 urtetara? Ba, egia esan ez dakit. Nik uste gauza berriak ateatzen, aldegunero, eta bueno, ez dakit zer, ez dakit noiz, baina gauza berriak ateatzen, eta improvisatzen, eta gauzak aldegun oberen egiten, baina nik uste ondo, ikuste dela mendik 2 urtera marka bai, nik uste baietz. Badukotzu holan, ez dakite, buruan, ez dakite, kolaborazio bat adibidez, igual gustako jatzen kolaboratzia edo abeslari bateaz, edo estilista bateaz, edo diseinatzaile bateaz, edo artisau bateaz, edo talderen bateaz, ez dakit, badukotzu holan... Bueno. Edo aktore bateaz, Badaukat bat, baina ez dut esango zein, bueno, bai. badagolako kolaborazioa martxan. Aize ona. Orduan, ez dut esango zein. Baina badago kolaborazioa martxan, eta oso pozik nago, egia esan. Ze ondo. Ba, sorterik onena. Bueno, esto subia, rondo urten bida. Eskerrik asko. Ze ona. Casting eta irudira begira jarriko gara apur bat. Ze profil bilatzen dozu? Nola horrekatzen dozu diversity errealista hori eta markan identitate bizuala? Askotan daukogu gauza bat buruan, baina gero hori materializatzia ez da izaten oso erraxa, batez be, ez dozunean hitz egiten zuregatik, baizik eta zure markagatik hitz egiten dozunean. Osea... Bai. Oangoz, erresa intzait, badakitelako ze jende hartu momenturo, eta gustatzen zai baitare pixkat adinekin jolastea, 18 urte, 40 urte, 30 piko, eta baitare estilo desberdinekin. Adibidez, guatzen naiz, lehenengo tropatea genunean, argazki batzuk izan zian sudaderekin bakerok ondartzan, eta beste batzuk izan zian sudaderakin alkandora bat azpitikan, galtza bakero batzuk, eta koi izugarreak, eta orduan baitare kontrastia. Ekilibratzezu, bai, hoi da. Bai. Osea, batzuk nietako gainera ona da, ze bat da igual pixkat organikoa eta sabitze esaten, hau holan jantzileike zure egunerokotasunean, baina bestia da gehiago apurtxo bat editorial moda ez? Hoi da. Ei, hemen hau, ezautzen duzu nire marka? Eta baitare erabilizak ez suadera bat egunean zehar, ez da nahitan aiezkoa gimnasioera eramatea, ez da nahitan aiezkoa bakarrik etxean egoteko erabiltzea. Erabilizak ezu kalian, tako batzuken jarri, alkandora bat, abrigo bat. Bai, totalmente ados. Bueno, eta alfombra gorrixetan be, izan zara. Zer ikasi duzu? Instant visibility horretatik? Instant visibility marka produktu edo jantzi batek berehala arreta ikusgarritasuna eta aitortza lortzeko duen gaitasuna da. Adibidez, alfombra gorriak modan instant visibility lortzeko tresna nagusietako bat dira. Gero, aplikauzeikena ez bakarrik Basque Horizontera begira. Bebai... Gehiago niretzako. Hori da. Bai, alfombra gorritan gehiena danetzako visibilitatea marka antzako baino gehiago. Baino oso ondo, egia esan asko gustatzen zait, visibilitate hoi, zergatean nugatzen naiz alfombra gorriak ditutenean edo, zuzartzez alfombra gorrira, eta ez dezu bizitzen gerora arte. Bai. Orduan jendeak ikuste zaitu, jendeak argazkiak ateatzen dizkizu, argazkiak eskatzizkizu, autografoak, erdiak ezakite zeintzean, todos hemos hecho eso, orduan, ez dugu kulpatuko inor, baina gero konturatzea Instagrama irekitzezu eta esati norbaitek idatzi zu haizu ikusi zaitu tal, mi esker argazkiagatik. Besteak ikusi zaitut hemen, besteak argazki babialetzen zuen plan, zuzinean, ez da, tani bai, ninitzan. Eta orduan, instant visibility asko dago, instant visibility asko. Eta ondo dator, batez ere gero festetan, galetan, jende ezagutzezu, kontaktuak iteituzu, eta oso ondo datozte. Bai. Bizitza pertsonaleako. Neretzako, gutxinez, oso ondo etorri dira, gero lanak atea zaizkitelako horren esker. Ze ondo. Ni be daukot oso recuerdo ona adibidez egon nintzen zinemaldian be bai, eta berdina. Ni esan dozunean ez dozu bizitzen gerora arte arrazoi dana. Bai. Ni gero hasi nintzen ikusten imaginak. Esatezu, ostras. Bai, heldu jaten imaginak eta bideoak eta esaten, ala, hori ninaz. Bai, oso ondo dau, bai. Nerviosismo hoi, jendeak arrasika, iristezea alfombra gorrera, ez dezu
ezerrez bizitzen, Ja. eta gero, ja, 3 ordu eta gero, Bai. igual ja entrenatzen ze hortatu da. Bai, zurekin bat nator, bai. Emaiguzu look perfektu bat egunerako eta beste bat eventu baterako. Nik uste, beti izatetela hau, igual pixka polemiko izan daiteke, Bai. baina ez dugu gure estilo pertsonala galdu behar, Mhm. eta ez dugu baitare gaizki jun behar. Zergatik, badaude egun pila bat jendeak esatula, eta guke bai. Ez naiz ondo sentitzen, gaizki jantzeko naiz, ez dakatelako jazteko gogoik, eta teatzea etxea, etxetik anateatzea, eta esatezu, hombre, pues, ez no oso ondo. Baina badaude egun horietako baitare zerbait errexartu ezakezu pakero batzuk, sudadera bat, abrigo bat, eta komodo zoaz, errex zoaz, eta egunerorako nire ustez, hoi oso ondo dago. Eta baitare, gauza errexak, nik uste egunerokorako erabili behar ditugula gauza errexak. Jo, nire zautze ustenak gauza Elkandora. errexak monua gaur adibidez, Bai. oso bizi idei, Baino, eta bai, errexa mono da, bat, baino, hoi da, baino estiloa daka, eta nik Bai. adibidez errexa unetzakoa da, baino, bai, pixkat konponduta bazoaz. bai, dauko beletoko, Bai, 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 bai. bai, bai, Eta gero gaueako, bai. Edo eventu bat, Edo izan eventu daiteke, bat. bai, bai, genetako beltza, ja, beti. Beltza eta joia hon batzuk. bai, Diamante batzuk, edo perlo batzuk. komplemento, Bai. bai, Ez dan bat bakarriko jare bat, Hmm. brillantekin, edo, Ze ona. nik uste, perfecto. Badukutzu holan markaren bat, asko guztia jatzuna, Bai, Cartier, bai, Pomelato, eta gero donostiko joiero batzuk, joieria munoa, bai, pila horrek, gustatzen zaizkit, Oso, eta asko oso. ezagutzen ditu gaina, behaiek kristonak dira, eta pila bat gustatzen zaizkit. ze ona. Gala desberdinetan erabili izan ditut, pues, bere donosti beiko jarea, pultxerak, etc. Pentsau dozu itia adibidez editorial bat eureaz? Bai, Ze ondo, baina bueno, ondo eskonduko zian. ez dakit, igual egunen batean diten dugu, ez dakit. Bai, eske pentsatzen holan politi izan leikela. Bueno, Incluso drop bat, bai, inspirauta euren kolekzio batetik. Bueno, nik hor botatzen dut. bai, in behar bada gertatuko da. Eta ja luketan jarri garela, zer eramaten dozu poltzuan? Zer da Oh. zure egunerokotasunean eramaten dozuna, edo ez? Gaur zer eramaten dozu? Behitu hain akutsiko dizu zer da eramaten, porque ni naiz, pertsona bat, ezin naiz bizi bolso gabe, eta gaina pila bat bete ditut, bolsoak txikiak gehatzen zaizkit, porque haundia behar ditut, orduan gaur handi bat atea dut, eguzkitako beta horrekoak, indispensable, Bai. a ver, un poco pixka Paris Hilton de los 2000, A ber, hartu. ze politak! Buah, honek ez die bolta huiar donostiara. Bueno, ikusiko dugu. Benetan, osea, bai, netzako oso politak dira, ustez, bai. Buah, oso politak die. Bai. Ba, hoi, netzako, indispensable. Gero, fruta deshidratada, baino tapamos marca, porque no es sponsor, ez naute pagatu, zuei ez da, orduan, Aizeo. markaik gabe. Gero, pues, retokeak iteko, niz makillatzen normalian, ezerrez, ebentutako bakarri, baina beti da mat Bai, zeo ze. perfume bat, rimel bat, kakao bat, Jo. etcétera. Lehen komentu dugu, osagarriekin borobiltzen diela lukak. Ba, bai, Egia esaten badutzu, dau jende askok esaten dauela perfume batekin Baitare. borobiltzen dela look bat. Eta askotan baina irakurtzen erakutsiko ez nire duzula- perfume gogokona hemen dakatena. Bai, Gero, beti dakat jertxe bat, bai, oso ondo. Lepoako, bueno, justo gaur jertxe bat dara malbaitare, baina lehen kamiseta bat eraman, orduan. Baina, Lepoako, hau gaina zan 100% kashmir Hori da, zan, orduan. ikusten da, Me encanta. bai. Beitu ikutu. bai, eski ikusten da gainera Bai, caída bai. dana, bai, ikusten da, bai, hombre, honek sektorian zazenean lanian ja ikusitxe dituzueunak eta badakitzu Gaina zelakoak notatzen dira. da, ze suabean dian, taula. Bai, bai, bai. Ta ze gehiago, a ber, bueno, bi gauza ditut hemen pixkat igual arraroak izan daitezkeela. Hau dia, mis amuletos. Baitu. Bai. Ez zara urtetzen etxetik hori barik. Inoiz. Aize ona. Eta ia beti dia jaberoak. Aize ona. Orduan. Osea, que zuk charm horrek ez dituzu Inoiz. Ezin dia etxean gehatu. peitu. Laudan ere gokoena, Olaf. Ai ama, ze polita. Hartu nahi kesa, Bai. gomazkoa. Ba ez dakit egia esan. Zanen bola dauzko.
Oso gutxi, baina oso zikina dago. Bueno, eske ezin da dauko bizia. Saiatu nintzen garbitzen eta ezin da. Ez dakit urte bete edo izango dute. Gero, arri bat, eta, pues ya bero gehiago. Ai ama, ze ona, osea, zure bizitza erdi hartu nahi. Hombre, pai. Ezin naiz etxetik anatea hau gabe, eta hau gabe. Da, la libreta nire urte betetzean nire lagun guztiak idatzi ziaten, pues, deseo onak, eta hola. Aize polite, eta horrek azkenian bihotzeko zati bat eramaten hau. Bai, beti, eta gero argazki bat lagun batekin hemen atzian. Aize, ondo. Ondo. Hau, da, energia ematiten libreta txikia. Ta gero, bueno, aurikularrak. Ez que, pixkan astu daude orduan, ez ditutateako. Eta perfumea, esan duguna. Bueno, eta krema. Eskutako krema. Abeitu. Un huevito. Sí. Bueno, ez da irekitzen. Baina perfumea. Ze ona. Ez itxetik anatea hau gabe. Me encanta. Zemat aldiz botatzen duzu perfumia egunean? Behin. Hau behin. Porque asku zaitzeu oso nitxo da. Orduan behin nahikoa da. Porque baitare bestela enpalaga. Eta ni nahiagoet behin bota baitare. Betetzen zaude bai askotan, eh? Bai. Baina ez zinez etxetik anatea perfumei gabe. Beitu? Hau honea doa. Bueno, eta betik itzen dugun gauza bat. Programa guztitan, txartel gorriak eta berdiak banatu. Orduan, hasiko gara industriatik. Ze tendentzia bai, ze tendentzia ez. Txartel gorria tendentziak txakunak guztetan, eta txartel berdea guzteta jakunak. Que a mojarse, eh? Vale, oso ondo. Txartel gorria esan dezu azte gehala? Bai, venga. Galtza puskatuak? Vale. Ezin dut. Ta txuelak. Ta ze gehiago. Utz pentsatzen, eh? Bueno, galtzerdiak sandaliekin. Vale. No puedo. Eukitzen badie, ni adibidez, izugarri guztia galtzetinak, baina dienak glitterrak, transparentiak, ni bai. Ni bai. Oin, galtzetinak dienak algodoizkuak, marrekin eta txankletak horreik ja ezain beste. Baina, bueno, ni bainaz. Eta tatxolak izugarri. Ja. Bueno, eta nahi izan, eh? Lasai. Eta berdia? Esken ikuste berdia dala bakoitzantzako gustatzen zaiona. Baina nertzako adibidez, pues berdea, galtza batzuk tipo palazzo, zapatak, tipo en punta. Bai. Abrigoak, abrigo entaiatuak, hoi da nire txartel berdeena. Eta hoi esango nuke. Beitu. Eta oin, modatik apurtxo bat urruntzen, ze egitasmo, jokabide, pertsonai nahi dozuna, aterako zenioke txartel gorria eta txartel berdia. Estiloakin? Nahi dozunakin. Okay. Nahi dozunakin. Adibidez, batxa guztetan konportamolde honek, edo hau txalotzen dut, edo pertsona honekin dago ez dakizer, Txartel gorria eta txartel berdea pertsonai. Ez dela, nahi bozu. Etortzen majatzu gero esan. Vale. Bai, igual hobeto. Caballito blanco. Lasai egon jasin. Ingo dugu gauza bat. Pasauko gara, motzean erantzutekora. Perfecto. Eta holan etortzen majatzu burura, txartelak banatuko ditu hau gero. Oso ondo. Vale? Venga, a ver. Niko emango dutzut, bi aukera, eta batekin geratu, edo igual bat pez, etxatu gustatzen, edo igual esaten duzu, behitxu, biak, hau honetarako eta hau honetarako. Vale. Zure arabera, zure iritzira. Vale. Drop txiki eta maiz, ala kapsula denboralizatuak. Drop txiki eta maiz. Total look denim bat, ala gabardina luzia. Gabardina luzia. Banak isen, baina bueno, por si acaso... Galdete minotun. Bai. Lookbook teknikoa edo editorial kontzeptuala? Editorial kontzeptuala. Mokasinak edo zapatillak? Depende. Ja.
Eske, badaude momentuak mokasina behar dituzula eta badaude momentuak zapatia behar dituzula. Bai. Ezin dira beti gauza bat eraman. Nik hor biak, baina, segun situazioa. Da, zara pertsona bat daukona izugarrizko armaixua zapaten dako? Ez, bakarrik arropantzako. Bai, vale. Arropantzako kristona dakat, baina zapatentzako ez. Ni saiatzen murrizten, baina itxajak. Eski 55 bat dakat. Wow. Orduan zaila da baita ere zapata onak eta politak atatzea. Bai. Taia horrekin. Orduan, arropa nahizun guztia dakat, baina zapatak ez. Ego nintzen lanian editorial batean modelo bateaz berak zaukola 53 eta berak esate zuzten nire saltasunik handiena da estileto batzuk topatzia 53an. Bai. Berak ez da izugarri guzteten jarri. Eta politak izatea. Bai. Claro, gero topatzen dauzunean zerbait dauena da. Ortopediko. Bai. Baina netzako orduan saiatzen naiz beti zapatak erosten, politak, pixkat eleganteak baita ere estiloakin, eta orduan baditu nire zapata onak, pila bat, denbora iraundezaten. Intzeike neurrira, zapatak, nahi badozuela. Ez oso politak. Ez, ni nahiago erosi. Bai. Baitu. Arropa zuri beltza, ala urdin besa? Zuri beltza. Pop-up irekia komunitatearentzat edo atelier estudio intimoagoa bat bezeroarentzat? Atelierra bai, pixkat. One Hero Piece ala total look koherente bat? One Hero Piece moda look bilduma edo denboraldi bateko pieza nagusi eta adierazgarriena da. Markaren estiloa eta identitatea hobekien irudikatzen dituena, eta komunikazioan zein salmentan protagonismo berezia duena. Total look koherente bat, One Hero Piece batekin. Beitu? Eske gainagaz momentu batean oso statement jantziak eta zela hor, bai. Phoebe Filon Zelin ala Daniel Leeren botega beneta? Daniel Lee. Bai. Inspiratzeko mood board kromatiko bat ala objektu bakarrean oinarritzen den argazki kontzeptual bat? Ni objektuan gehatzen naiz, bai. Netzako, nahi ideia gehiago ateatzen zaizkit objektu batetikan, mood board batetikan baino. Inspirazioak ematen zu. Bai. Look batean zer lehen etxiko zenuke? Testura protagonista izatia edo siluetari eman paper principala? Siluetari eman paper principala bai. Jack Mus SSO geian Lamur bildu mazala edo Prada SSO geteiruko eundura esperimentalak? Jack Mus. Nire marka fetitxe bat da, osea... Netako da izugarria. Ni Jack Musekin gatzen naiz. Euforiako glitter estetika ala Successioneko quiet luxury minimalista? Succession, bai. Oso zuzara gainera. Osea, ikusten egon eta... Bueno, ba... Seguro aguartuko daula. Bai, Succession, dudai gabe. Ja, bigarrengo zatia, superauta. Noan betik iten duten gomendio bat ekarri, saiora, gure gonbidatuakin zerikusia daukona, gaurkoan, guerin aplikazioa pentsau dut aproposar sala ekartzia, zezube bai janzkeran eta badaukutzu zure pertsonalidadia. Eta guerin aplikazioa pentseta jatoso polite, ondo etortzen dela, erraminta moduan, zuk igotzen dozu aplikaziora argazki bidez, zuk ateratako argazkiak, edo berak ja proposatzen dutzu jantzi ezberdinak eta zuk antzerako eukitzen badituzu, zuzoiez txertatzen zure armairioa. Orduan, zu jazten dozu neinean, doie kontabilizatzen eta konturatzen zala gauzak zenbat jazten dituzun, gauzak gutxiago jazten badituzu, intzeike ruletak, orduan ez duzu, nahi dut, zuk esan dozuna, ez? Statement jantzi hau jantzi, zerrakin jantzi nahike, eta zeike digitalki prestatu. Que guai, beitu. Eta intzeike bebai, egutegi bat, eta bueno, merezi dau, oinarrizko bertxo badauko, eta nahiko kompletua da. Orduan, politxe izan leike. Beitu, que guai, begiratuko konturatu zeike gainera, adibidez esaten duzu, igual erosten ditut, galtza txuri horreik, eta azten zela ikusten zure aplikazioan, eta igual egunero zabitz jazten zure minigona, deni minigona, orduan ez duzu, igual ez hori da. Orduan zure datuak ateratzeko eta gondotortzen da. Beitu, babratuko Eta gomendio hostian, betik egiten duguna bebai da, moda munduak lagaduzkun esaldi
esanguratsu edo famatu bat ekarrita gaurkoan, Jon Galliano ekarri dut. Vale. Eta ekarri dut bai berak zaukolako estilo bat oso propio bat, dauko personalidade bat oso asko karakterizatzen dauena. Bere saldia da, janztearen bizipoza artea da. Bai. Ezkezak etzen san horri egia san, eske bai. Azkenean nik uste moda arte bat dala. Bai. Eta janzte arte bat da, azkenean zure gorputza dala lienzo bat bezala, aizea margotzen. Eta bai. Eta esaten da bizipoza, ez? Eta egia da, euki bizipoza jasten dozun bakotxeko, Bai. eta ez euki tabu horreik, baizik eta... Eta arropaz bidez baitare pixkat espresatu... Bai. Pozik egon. Lenguai bada. Eta asko esaten dau, eta asko definitzen gaitu jasten dugunak. Ez bakarrik, barrutik, Baitare kanpotikan. Hori da, eukidogun eguna, kontatzen dugu pila bat. Bai. Eta bueno, ja bukatzeko saioa, ingo dugu, denboraldi honetan gonbidatu guztiei ekartzeko osagai bat, iteko danon artean, sortzen dien elkarrizketan mutboar kolektibo bat, bai? Bisualki, ingo duguna da, mutboar bat, azkenian, badanon elkarrizketan urtetzen dien gauzak, jasotzen dituna. Osondo. Eta eskatu dugu zuri bai, ekartzeko zerze. Zekarri duzu? Nik ekarriet, nere Basko Horizonen lehenengo afarian menua. Aize ona. Hau plateren gainean zegoen. Wow. Eta bueno, hemen ikusi daiteke, markatea zan eguna, eta menua. Ze polilla. Hildak, bai mesedez. Tatua benbiot. Hau zondo. Tatua benbiot, ja. Bai. Aize ona. Jarriko dugu? Noie bila. Jo, baina, zin behitu. Jarri, emate dut horrek. Vale. Jarri nidozun lekuan. Hau zondo. Nik uste igual, hemen dika jarriko eteela. Behitu. Ala, hortxe. Aize ona. Benetan. Lujazo bat. Mil esker. Zuegoti hemen, eskerrik asko. Eskerrik asko, plazerran ere izan da. Jo, egongo gara. Seguro. Mil esker. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360.